Kaixo, ni Mertxe Rodríguez naiz. Mari Mototx. Nere gurasoak Kaceresetik Euskal Herrira etorri ziren. 20 urte nituela hasi nintzen euskara ikasten. Eta euskarak koloretako mundu berri bat eman dit. Kaixo, ni Jose Mari naiz, Porrotx Pailazoa. Familia euskaldun batetan jaio nintzen, baina txikitan eskola nazionaletan gazteleraz ikasi nuen. Eta gaztetan alfabetatu nintzen eta euskarak mundu berri bat eman zion neure munduari. Bani euskal giroan hazita ezi nintzen, aiora naiz Pirritx. Eta ni gu gara, taldean gara euskarari esker. Umoretik sortzen ari gara mundu berri eraikitzaile, eraldatzaile eta baikor bat euskaratik eta umoretik. Euskaraldian bibote bizi izango naiz eta gehiago egingo dut. Ba ni Mototx prest izango naiz eta gehiagotan egingo dut. Gehiagorekin gehiagotan bai, baina aho bizi eta belarri prest da, Bihotza! Burua! Eskua! Sentitu! Pentsatu! Ekin! Euskaraz! Elkarrekin!